Eskerrik asko, eta, mila esker aukera hau emateagatik. Esan duen bezala, Bikonteketik nator. Ez dakit Bikontek ezagutzen zuen, ikerketa zentru bat da, Donostiko ikerketa zentru bat. Gehien bat, nik esaten dut oso laburra esateko, informazioa analizatzen, saiatu ulertzen, baina ez zenbakiak, baizik eta igual testo bat ematen baigute, audio bat, bideo bat, irudi bat, hor zer dagon, audioa ulertu, transkribatzeko gai izan, edo testo bat ulertu zer esan nahi duen testu horrek, edo bideo baten zer dagon bideo hortan, aurpegiak, persona, kotxe bat, matrikulak, datuak aztertzen ditugu, baina ez zenbakitik hasita, baizik eta datu gordinetik, informazio gordinetik, irudi bat, testua, bale. Honen barrun, lan egin dugu itzultzaile honetan, Eusko Jaurlaritzak egin daukagun akordio txiki baten barruan. Esango dugu guk gehien bat lan egiten dugula, inteligentzia artifizial, ez? Gaur hain modan da hortan, eta hau izan da aplikazioetako bat, ezta? Hori aplikatzen dugu itzulpen mundura. Bikonteken, gutxi gora bera, 160 inguru geha, gutxi gora bera, 140 doktoreak dira, honekin esan nahi oso personal espezifikoa, bakoitza bere gaian nahiko edo oso adituak, eta 15 herri aldetako jendea daukagu, kanpoko jende dexente oso espezifikoa, gai konkretotan lan egiteko. Gaur nerekin hemen nire lankidea eta kartelan azaltzen zena Thierry Etxegoienean bertzun, behar dela itzulpen taldeko buru, behar iparraldekoa da, beti kanpoan egon da, estatu batuetan, Microsoften, Redmonden, beti kanpoan ibili da, orduan, frantsesa, inglesa oso ondo, gaztelerakin pixkat, eta ia euskera ez, eta ez nahiz animatzen, jazta. Zer egiten dugu, zertan saiatzen geha. Gure helburua da, hori esan duten bezala, ez ditugu datuak, ez ditugu zenbakiak hartzen, orduan saiatzen geha lehenengo informazio hori jasotzen, bai audioa, bai irudiak, bai bideoak, hori nola bai jaso, saiatu horre daukana ulertzen, horren arabera erabakiak hartu zerbait egiteko, ez? Hori da guk egiten duguna. Izango litzake, testoa ulertu, jakin zer dan, horrekin itzulpen, jakin nola bihurtu behar dezun sarrera bat, irteera baten, eta hori izango litzake itzulpenen kasuan. Baina, hau da pixkat sarrera, eta iatzuzenean jungo naiz, gaur hemen eoteko zehara, ez? Arrazoira, zergatik itzulpen motoreak edo zergatik aigea hontan lanen, nik uste beharra argi daola, ez? Munduan, 7.000 hizkuntza baino gehiago daude, Europar Batasunean ofizialako 24 baino erabili 60 hizkuntza inguru. Hori alde batetik, beharra daukagu, ez da invento bat, hor dago, beharra dago, itzulpen sistema hauen beharra dago, elkar ulertzeko. Gaur egun merkatua globala da, guk negozia egiten nahi geha munduko beste puntako norbaitekin, beraz, ulertu behar dugu bere zer esaten duten, guk erreiz jarri behar diagu baita saldu nahi baldin badegu, horrelako tresnak beharrezkoa dira. Eta gero beste alde batetik baita, hizkuntzen, hori igual izan daiteke hizkuntza handien artean, baina gero beste hizkuntza batzuk daude, eta horiek ezin ditu alde batea utzi. Aspaldianik esaten da, hizkuntza baten bizi iraupena mundu digitalean duen presentzian araberakoa dela, ezta? Mundu digitalean ez bazaude, hizkuntza horren bizi iraupena beraka dijoa, ez dauka luze irauterik, ez? Hizkuntzak, ezin diegu mei esan euskera, zarautzen suertea daukazu, hemen hitz egiten da, asko hitz egiten da, Donostira joeten batzea asko gutxio da, eta gaztei edo umeiz esaten diozu. Bereintzat euskera zer da, gurasontzat edo gurasokin eta aitonamorakin hitz egiteko bakarrik, gero interneta joeten dira, eta ez dago ezer, beraien mundua hor dago, eta hor ezer ez badaukate, zertarako balio duenek, zentzurik badauka.
tresnak, gauza teknologia garatu behar da, eta eskuragarri jarri behar da, bereiek ikusteko baita hor daukaten horrek balio badaukala eta erabili dezaketela. Hor jartzen duena, internetek eta aro digitalak hizkuntzaren aniztasuna itotzen dute. Beraiek nun mugitzen dira? Mugitzen dian sare handioetan, mugitzen dian sistematan, erosteko erabiltzen dituzten lekuak hori dana beste hizkuntzetan dago. WhatsAppen sartzen badia eta hitz egiten diote, erderaz hitz egiten badute, dana ondo transkribatzen du, dana ulertzen du, eta lan egin dezakete, edo mezuak bidali, edo hitz egin, edo nahi dutena. Euskeraz hitz egiten dute, transkripzioa kaka bada, ez du ezertako balio. Bereien pentsar, zer da, honek ez du ezertako balio. Tresnak garatu behar ditugu, eta hor jarri behar ditugu, beraiek hitz egin alizateko eta erabili alizateko normal. Hizkuntzan inguruan, erronkak, milaka. Esan nahi dut, azten bagea, hizkuntza batetik bestea pasatzeakoan, hor dituzu adibide batzuk, baina igual, hizkuntza baten sintaxia era batean da, eta bestean justo kontrakoa. Edo hemen daukagu beste kaso bat, dana hitz batean esaten dana, eta itzultzen dugunean 4, 5 edo 6 hitz behar ditugu. Edo gauza berdina, ez dakitzen bateratara itzuli daitekela, segun kasoa, segun ze kontekstutan, bai? Orduan, hor ikusten dugu, zailtasuna nolakoa da, ez? Oso konplexua da, hizkuntza ezberdinen arteko aldakortasuna izugarria da. Gero guk ere itzultzen badegu, guk testo bat hartzen badegu, itzultza 3 o 4 itzultzaile emanezkeo, segurona ez dute berdina egingo, bakoitzak bere ikutua edo bere zera emango dio, igual sintaxia bai danak berdina, baina bakoitzak bere zera erabiliko du. Orduan oso konplexua da, esan nahi, sistema bati erakustea gu geu ados jartzen ez bagea oso zaila da. Bai. Eta gainea, nahi baldin badezu hori hizkuntza ezberdineta eraman, horrelako aldaketa daudenean hizkuntzen arten, are gehiago. Bai. Orduan pixkat, itzulpen automatikoan jorratu dan bidea, hasieratik, ez? Baina, ontaz hitz egiten, 1950ean hasi zian, ez da? Baina orduan egiten zana, zer zan? Gutxi gara bera, dana lotuta dijoa, adimen artifizialakin lotuta. Orduan, adimen artifizialeko lehenengo urratsekin batea, hasi zan, itzulpenetaz hitz egiten. Lehenengo pausoak zeintzuk izan zian, erreglatan oinarritutako sistemak. Erreglatan oinarritutako sistema zer dira, umetan, gaztetan egiten genuen analisi morfosintaktiko hori, egiten genuela zuhaitz hori, hor ateratzen zenun. Patroia zer dan, lehenengoa izen propio bat, determinantea, izena, gero aditza, gero Eta hor ateratzen zian, estruktura batzuk. Hori, itzultzen zenun, eta beste hizkuntzan ze estruktura dan. Orduan, horrela definitzen zen, patroia aurkitzen detenean, horrela itzultzen da. Eta definitu behar zen, erregla pila bat, bai? Orduan, itzultzeko ematen zeniona erregla horien barrun sartzen batzan, oso ondo. Ez batzeon, auskalo, bai? Eta gero, hori oso zaila da, mantentzea, dana bateratzea, baina hori izan, zegona. Eta, hor, garai hortan, sortu zian Sistran, eta, gaur egun, mostro hondik dianak. Horrela gutxi gora bera, 1980 arte, ziziala patroi horiek edo analisi horiek eskuz egin beharrean, ematen genizkien, eredu pila bat, hizkuntza bat, beste hizkuntza eta tori pila bat. Eta zuk eskuz definitu beharrean erregla horiek, sistemak definitzen zituen, esaten zuen, nik hau honekin ikusi dut, hau honekin. Orduan, erreglak ez dian eskuz definitzen, baizik eta sistemak esaten zuen, hau honekin matxe egiten du, besteakin. Eta ordenadoreak definitzen zituzten erregla horiek. Baina oraindik erreglatan oinarrituta zen. Pixkat aurreaka jarraituz, eta machine learningen sartuta,
datu asko aztertzeko sistema horrelakoak erabiliz, hurrengo urratsa izan zen itzulpen estadistikoa. Eta itzulpen estadistikoa zertzen, hartzen duzu testoa eta juten zea banatzen zatika, ez? Osea, emate diozu testo bat inglesez eta gazteleraz. Esaldiak jun ematen eta beak identifikatzen zuen, hemen 5 hitz hauek azaltzen dianean, hemen beste hauek azaltzen dira. Hau hemen dagoenean, beste zati, baina zatika. Ez duen hartzen esaldi osoa, juten zen, 2naka, 3naka, 4naka, 5naka, horrela junt enegramak esaten dianak zati horiek hartu, eta orduan, estadistikoki beak bilatzen zuen, sarrera baldin bada, zein da nik ezagutzen duten zatirik luzeena. Hau. Bai, ez da, hori hartzen dut. Ze falta zait, beste zatitxo hau, bilatzen dut eta bere aurkitzen duten, eta hori dana lotzen zuen, eta zerbait egiten zuen. Hori zian sistema estadistikoak. Hartzen zutela, zatika altzun handina. Eta, hor, sistema desberdinak eta garapen desberdinak egon zian, garai hoitan ja saldu zian Googlekoak, hori desente hobetu zuten, eta hurrengo urratsa izan daia, itzultzaile, dana pasatzea, itzultzaile neuronala eta pasatzea, dala gaur egun daukaguna. Itzultzaile neuronalak berez zer dira? Esaten da, saietzen dela gure pentsakerak simulatzen edo horrelako zerbait egiten. Berez, zer egiten du? Hartzen ditu esaldiak osorik. Esaldi bat, beste esaldi batekin. Eta hor, kapa batzuk definitzen dira, operazio batzuk egiten dira, esaldi bat hartu, eta hitz bakoitzentzat igual, 500 edo 1000 parametro ateratzen ditu. Osea, guk imaginatu ezin ditugunak, baina beretzat zentzua daukatenak. Ulertzeko izan daiteke, izen hau, emakumezkoana da, ez daki, singular o plural, hau aditz bada edo izen bada, hau ez daki zer, eta ezaugarri pila bat eranzte dizkio hitz horri. Hurrengo kapa baten, esaten du, hitz hau eta beste hitz hau elkarrekin dijoazenen, eta ez daki ze gauza gertatzen dian. Horrela juten da, erlazio batzuk sortzen. Zuk ematen dizkiozu testu pila bat, esaldi pila bat, eta beak hor sortzen ditu horrelako kapak eta horrelako erlazioak. Erlazioetan, pixkat kokatzeko, igual daude, ez dakit, 100 kapa, baina kapa bakoitzean igual 100.000 parametro. Da pixka kontutan hartzeko ze tamainetaz hitz egiten nahi gehan. Horregatik, zergatik iritsi da gaur egun hau, eta zergatik orain arte ezan ibiltzen. Ezan erabiltzen. Teknologia oraindik ez genukalako hardwarerik. Hau dana erabilializateko GPU-ak erabiltzen dira. Txartel grafiko berezi batzuk oso azkarrak dianak eta informazio guztiari oso ondo prozesatzen dutenak. Orain dela oso gutxi arte ez egon hardware hori eta ezintzan erabili. Horregatik gaur egun itzultzaileak eta horrelako tresnak azaltzen nahi dira, ez dakit, azkeneko urtean 3 o 4 azaldu dira eta orain arte ez egolako teknologiarik. Orain iritsi da teknologia maila batea nun guzti hau aplikatu dezakegun. Puntako teknologia da, esan nahi, eta hau erabiltzen nahi dira gaur egun Google, Amazon, Facebook, hau da mundu mailan erabiltzen nahi dana gaur egun, hemen ere bai, Luiarrekin, Mondragon linguakin, guztiek dana berdin erabiltzen nahi dira. Eta, sare neuronal hauen barruan ere bai, izugarrizko evoluzioa gertatzen da azkeneko urte hauetan. Urtetik urtera izugarrizko saltoak. Hor ikusiko, hor daude sistema ezberdinak, eta hor ikusten da adibidez, inglesetik alemanera zenbat hobetu dan, ez? Eskubian dagoen zenbaki bat da, metrika bat neurtzen den ze kalidade daukan, ez? 20tik 28 pasada. Ideia bat egiteko, euskera gaztelera sisteman, orain 50 inguru gaude. Inglesa alemana, baina asko hobea daukagu gaur egun. Eta, iristen gara. Eta hemen zer, ez? Zer da egin deguna, edo nun gauden, edo zertan nahi gehan. Ez dakit sartu zeaten, ikusi dezuen, ezagutzen dezuen, Eusko Jaurlaritzak libre jarri du itzultzaile bat,
euskeratik gaztelera eta gazteleratik euskerara, hor daukazue, euskadi.eus itzultzailea, hor sartzen bazeate goikor ikusiko duzue, eta hor sartzen da, nahi zuen testua sartzen duzue, esan behar duzue, ze hizkuntzetatik ze hizkuntzera, edo euskeratik gaztelerara, edo gazteleratik euskerara nahi duzuen, testu bat sartu eta itzulpena emate dizu. Google Translateen bezala oso simplea. Usteet 1000 hitzea mugatuta dagola eta librea da, doainik da. Bai? Zer egin dugu hemen? Egin dizkiegu bi itzultzaile. Zergatik? Egin dugu itzultzaile bat orokorra irekia utzi dutena, jende guztiarentzat. Zergatik? Hori entrenatuta dagoelako edo eman dizkiogun testoak, korpusak, sistemak ikasteko dira testu orokorrak. EITB-ko pelikulak, azpitituloak, egunkaritako berriak, horrelako edukia. Ze gutxi gora bera, gu behar dugun edukia nahiko normala da. Beraientzat beste sistema bat egin dugu, lenguaje juridikoakin edo ibapentzat, boletinak, ez dakit zer dokumentu, itzuli baldin badituzte, oso lenguaje formala da. Hor erabiltzen den hiztegia oso berezia da. Orduan, aberastasuna nun dago? Egin daitezkela oso itzultzaile espezifikoak edo bereziak dominio konkretu bateako. Ibapentzat egin duguna, boletinak, ez dakit, testu juridikoak, izunak, itzultzeko gai dana, Osakidetzan erabiltzen badugu, normalena da ez ulertzea bertan erabiltzen dian terminoak, edo oso gaizki egitea behintzat. Orduan, hemen lantzen egeana da oso itzultzaile espezifikoak egitea domeinu bakoitzako. Orduan, Osakidetzak bere aukiko du, legeak eta itzuli berdianean beste terminologi bat erabiltzen da eta hori erabiliko da, eta danentzat beste badaukagu askoz normalagoa esango dut, ez erabilita horrelako hitz potoloak. Hori egiteko zer da egiten duguna, gutxi gora bera hemen ezkerretan kontatuta dago. Sistema hauek ikasteko, esan dugun bezala, adibideak behar dituzte. Eta adibideak eraskotakoak dira. Itzultzailea gaur egun normalean erabiltzen dituzte itzulpen memoriak. Itzulpen memoriak zer dira? Beraien lanan zehar jaso dituzten esaldi paraleloak. Hizkuntza baten eta bestean, itzulpenak. Testu bat, bi hizkuntzetan esan da. Eta hori dena gordetzen dute. Ideia bat egiteko adibidez, IBAPE gordeta ditu 12 milioi esaldi. 12 milioi esaldia gordeta dituzte. Hori ematen diogu eta ja sistemak horrekin ja ikasten du. Badaki ja gutxi gora bera erlazioak sortzen ditu eta badaki hau ikusten dunean zer erantzun behar duen. Hori da sarrera bat. Baina guretzat sarrerak izan daitezke dokumentu pila bat ditut, Word edo PDF edo ez dakitze formatotan. Hori ere dana irentzen dugu, dana ekartzen dugu, eta badaukagu eduki gehiago sistemak ikasteko. Eta baita sortzen dira datu sintetikoak. Zer dira datu sintetikoak? Makinak automatikoki sortzen ditun datuak. Automatikoki sortzen dira esaldiak, gero sistemak orokorrean zerbait proposatzeko. Adibidez, nik esaten badet, Mikelek haragia jandu, Mikel come carne, hor ja zerbait ikasi dezake. Baina gero nik automatikoki sortzen baditut, Xavier come pescado, Miren come fruta, hor ja beak ikasten du pixkat generalizazio bat egiten. Badaki izen bat, aditza, gero ez daki zer, eta beak hori ikasten du. Eta gero, beste zerbait sartzen badiozu, beak ez duna inoiz ikusi, erlazio batzuk identifikatuta badaki zerekin parekatu behar duen. Orduan, horretarako sortzen dira baita datu sintetikoak. Makinak sortzen ditu datu berriak automatikoki, eta hori ere bai erabiltzen da sistemak ikasteko.
Bale, datu guzti horiek ditugunean, esango dugu, sartzen dugu, bueno, dana ondo garbi txukun jarri behar da, esaldi guztiak ondo parekatuta, eta sartzen dugu gure koktelera hortan, eta koktelera, bueno, ereduak sortzen dian sistema hortan, sortzen ditugu modelo ezberdinak. Orduan hor sortzen da, esan duguna, edo eredu juridikoak, edo osasuneako, bueno, desberdinak. Eta orduan gero daukagu motore bat, etortzen da testu bat, eta esaten diozu, ze modelokin itzuli nahi duzu. Orduan, aplikatzen dizkio erregla horiek edo transformazio horiek, eta bueltatzen dizu testoa. Hori, hemen kotatu deten rollo guzti hori dana gertatzen da, zuek hor testu bat sartu, eta itzuli ematen diozuenean. Testoa sartu, itzuli eman, eta han azaltzen danean, atzetik guzti hori egiten nahi da. Zer da egin deguna? Gu hontan ahi ginen lanean. Gu lan egiten genuen, gu bageneukan gure itzultzailea, hobea okerragoa, baina bageneukan, nahiko txukuna, baina ikerketa proiektu bat zan. Ikerketa proiektu bat tala esaten dugunean, bueno, hemen jarrita dagoen bezala, igual velozia zitzaigo nahin beste inporta, sortzen genuen, behar genuen ordenadorea ez da hain kritikoa, kriston ekipoa jarri, eta ia ez da ondo egiten dut, eta ez zait inporta. Modeloak izugarri handiak zidan, baina karo, hori Eusko Jaurlaritzara ematen dezunean, esaten dizute, bale, euskeratik gaztelerara modelo bat, gazteleratik euskerara beste bat. Juridikoa beste bi zeatan dalako. Bazpare, jende asko baldin badago aldi berean galderak egiten, dana bikoiztuko dut, lau jarriko ditut. Eta horrela aztentzea, eta azkenean behar dituzte ez dakitzen bat ordenadore, ez? Zerbitzu hori emateko, eta hori diru asko da. Orduan ja azten dira horrela ezin da. Askoz gutxigo behar duzu. Hori dana egin behar da, azkarrago egin behar da, denbora gutxigoan erantzun behar da. Eta orduan hori izan da, pixkat egin duguna danen artean, ez? IBAPek jarri ditu lehen esan deten 12.000 datu horiek eta beraien urtetako lana, guk teknologia jarri dugu, eta egiek parte hartu du, pixkat guzti hori fintzen, ez? Osea, nola jarri daiteke zerbitzu bat, eskuragarri doainik, eta ordaindu daitekena, ez? Osea, zentzu pixkatekin. Gaur egun, azaroan, ez genekin horrelako beharra zegonik, baina azaroan bakarria 1.000.000 bat itzulpen, baina gehiago egin dira sistema honekin. Egunero, 35.000-40.000 itzulpen inguru egiten dira. Orduan, beharra bat zegoen, eta alde hortatik oso gustora gaude, oso gustora, eta, Eusko Jaurlaritza ere bai uste gustora dagoela. Aldi berean, beste bat kontatuko dizuet, ze igual ez dakit ze puntutaino ezautzen dezuen, eitu dezuen, edo dana berria dan, igual eituko zenuten beste bat dagoela, batua.eus. Hau da guk daukaguna, eta guk geneukana igual lehendik. Ze desberdintasun dago bat eta besten arten? Sistema hauek oraindik ez dira perfektoak. Eta hankasartze batzutan, hankasartze handiak egite dituzte, edo igual astakeri bat esan ere bai. Zergatik ez dutelako gauzak zehazki egiten. Igual momentu baten nahastu egiten dira, eta gauzak kolatzen dira. Saiatzen gea probak hemen egiten, hemen ikasi, eta ja, hobexeo dagonean bestera pasatzen. Baina zein da batez ere honen helburua? Honek usten duna da, beste nantzea, hemen jartzen da testua hemen jarri, emate jozu botoiei, beste aldean itzulita emate izu. Baina nor usten duguna da, eskubiko aldean zerbait gaizki baldin badago, bertan zuzendu eta sistemak gordetzen du. Horrela zer egiten du? Ikasi. Zuk zerbait eman diozu, itzuli dizu, ikusi ez eta hau ez dago ondo. Zuk zuzentzen dezunean, beak hori gordetzen du. Eta horrekin, hortik egun batzuta, suposatzen da, ikasi behar dula. Hori da pixkat sistema ikasten eta aberazten juteko. Eta honekin zer, dana eginda dago? Ez. Asko gelditzen da egiteko.
alde batetik, kalitate aldetik, ereduak hobetu, eredu espezifikoak egin, eta batez ere, hor jarri dituten gauza espezifikoak. Adibidez, lehen erreixa zen departamentu baten izena. Era batea itzultzen da, zuk hori fijo ematen zenion, eta ja sistema bat zeukan. Gaur egun ez du horrela itzultzen, hartzen du esaldi osoa. Eta beak hori esaldi baten ez baldin badu ikusten, ez du erabiliko. Osea, zuzenean 3 hitz horrela diala esatagatik, ez du horrela egingo. Orduan, departamento baten izena, lege baten izena, horrelako gauzak ez ditu kontutan hartzen, ez daki zer dan. Orduan, terminologia hor bertan txertatzea oso zaila da gaur egun. Orduan, asko dago hor egiteko. Esaldi oso bat oso natural egingo du. Baina izen konkreto bat errespetatzea oso zaila da. Gero, informaziorik ez galtzea. Beak, esaldi oso bat hartzen du. Esaldi hori itzultzen du. Baina tarteko zerbait ulertzen ez badu, edo ez badaki zer dan, desagertzen da. Sortzen dana oso naturala da, irakurtzen duzu eta badirudi ondo dagola, baina eski igual hitz klabe bat falta da, eta etzea konturatzen. Eta hori nahiko grabea da. Eta beste aldetik baita, lehen nahiko errexatzen igual dokumentoak itzultzea. Dokumento bat esan nahi etenean da, dokumento bat, ez dakit, azpimarratuta, beltzez jarrita, horrela zeneukan formatoakin. Lehen bazenekin beltzez dagona horrela itzuli. Eta bazenekin ze jarri behar zenun beltzez, zer azpimarratu, zer ez. Orain esaldi osoa ematen diozu, bueltatzeizu nahi duneran, eta ez dakizu zer zan azpimarratuta zegona, zer zan beltzez zegona, zer zan. Orduan, hori dana lerrokatzea gaur egun, gauza batzutan aurrera eginda, kalitatean eta horrelako gauzetan aurrera eginda, baina beste gauza batzutan, arazoak ditugu. Eta urratsak bar jarrietena, datuak eta datuak. Osea, sistema hauek ikasteko milioika benetan, milioika datu behar dituzte, eta hortan egea. Orduan, ze iturri ditugu? Webguneak, baina zer, webgunetan sartzen zeanean, alde batetik lege arazoak egon daitezke, baina zeinek bermatzen du horren kalitatea. Hartu dezakezu hor dagona, baina igual sartzen naizeana, ez da kalitatezko informazioa, eta azkenean lortuko ezuna okerragoa da. Enpresak datu asko dituzte, eta batzuk ireki nahi dituzte, baina ezin dute. Zergatik, datu pribatua dituztelako, izena bizenak, nortasuna giritzen bakiak, eta hori ezin dute iriki, ezin dute zabaldu. Edo informazio konfidentziala dago, ezin da, horrek anonimizazio bat eskatzen du. Eta erakunde publikoak bai, horiek kalitatezko datua dituzte. Orduan, zein da oain bidea? Hori lortu behar ditugu datuak, eta hemen udaletxeak, enpresak, eta alde zuen guztiak datuak irikitzea, izugarri lagunduko du sistema hauek hobetzen. Eta etorkizunerako, guk uste dugu hau dela hasiera bakarrik. Azkenean honek ez du, nik esatet, ez duela ezer egiten, itzuli besteik ez. Ematen diozu testu bat, eta bueltatze izu, baina hori oso pobrea da. Nik uste honen gainean egin beharko genituzkela, ez dakit, pluginak, Officeen zaudenean, Word-en idazten aitzea, eta hor botei badaukazu, ez ematei duzu itzuli, eta dana itzultzeizu, zuzenean, baina hor bertan, edo korreoan zaudenean, Gmailen zaude, eta hor ematea, eta hau itzuli, norbaiti bialtzen badizu, edo beste gauza batzuk. Edo esan duguna, bizi iraupena digitalen egoteagatik pasatzen dela, bale. Gaur egun webguneak danak ditugu, normalean zer erabiltzen, WordPress tal, CMS ezberdinak erabiltzen ditu jendeak. Hontan oinarrituta igual tresnak egin behar dira webgune horiek euskeratzea errexago izateko, adibidez. Horrelako tresnak, eta nik uste oso bide luzea dagoela hor. Beste alde batetik baita zuzentzaileak. Sistema hauek, zuk testo bat ematen diozunean, beak itzultzen du aldun bezala. Baina sarrerako testoa gaizki baldin badago,
Ezin dezu espero itzulpena ona izatea. Persona batek bai, irakurtzen du eta hau esan nahi du, hori egiteko gai gea. Makina batek ez du hori pentsatzen, ematen diozuna hori egiten du. Koma bat lekuzkanpo jarrita baldin badago, esan nahia guztiz aldatzen da. Falta ortografikoa baldin badaude, zerbait gaizki baldin badago, ez du ulertzen, ez du itzuliko. Vale, orduan orain lantzen egea, zuzentzaile ortografikoa, gramatikalak eta sarrera horren kalitatea pixka bermatzeko, edo bintzat esku altxa, honek itxura txarra dauka, hau ez da gondo, zuzendu eta gero itzuliko dizut, baina hau sartzen badezu, ez espero, ez eronik emango izutenik, ezin dut. Bai. Eta beste formato batzuk landu, adibidez, lehen esan detena, WhatsAppen hitz egin alizatea, horren transkripzioa egin, eta hori itzuli. Ahotsa sartu beharko genuke, eta egin beharko genuke. Eta berdina, argazki bat ateratzen dugunean, testu bat hor dago, argazki bat atera, OCR-a, hori testu bihurtu, eta hori itzuli. Gauza asko daude egiteko honen gainean. Eta beste hizkuntzak, eta frantsesa, inglesa esaten dugunean, ez dut uste frikada badanik inglesetik euskerara egitea. Pentsatu adibidez, marrazki bizidunak, umetza marrazki bizidunak, edo pelikulak, edo horrelako gauzak bikoiztea. Gaur egun izugarrizko lana da. Normalean, telebistak eta seriak erosten dituztenean, hori dana inglesez badago. Oso erreixa izango litzake, pelikula guztik, azpitituluak euskaraz eukitza adibidez, horrelako gauzak. Orduan, uste dugu, importantea dela, eta ez dela asko tardatuko bintzatu, hoi eukiarte. Eta etorkizunean gehiago, baina lehen galdetu diate, eta ia haidia, espitzetik espitxea, nik euskaraz hitz egiten dut, eta sistemak, automatikoki gazteleraz hitz egiten du. Nik esaten detena, gazteleratze esan. Hori gaur egun, betikoak aidia, Google, Baidu eta horiek aidia, baina inglesetik txinora eta txinetik inglesea egiten da, automatikoki. Inglesez hitz egiten aidia eta txinoz entzun dezakezu. Hori ja egiten da. Beste hizkuntza batzuetan oraindik falta zaigu. Eta zergatik falta zaigu? Betikoa, korpusak. Itzultzeko testotik testora egiten bada, hemen behar dezu audioa, transkripzioa eta bestea. Hori dana sortu alizateko. Orduan, datoak eta datoak, lehen esan detena. Sistema hauek ikasten dute, baina ikasten dute datu askorekin. Datuiek eman behar ditugu eta edo sortu, bildu, liberatu, ez dakit zein dan bidea edo hitza, baina horren beharra daukagu bai edo bai. Eta beste buelta, Bert, orain hizkuntza gutxituentzat edo hizkuntza txikintzat edo, suertea daukagu, esango dut, lehen hasierako sistematan, erreglatan zanean, hizkuntzalari bat behar zen, gramatika horiek ondo definitzeko, hau horrela bihurtzen da, baina Google eta sartzen dianean, horiek ez dute egiten sistema bat bizkuntzen arten, baizik eta hartzen dituzte igual 140 hizkuntza eta hala, danentzat. Ezin dituzte mantendu erreglak 140 hizkuntzentzat. Orduan ze bilatzen dute, teknologia ez zaiena hizkuntza inporta. Atzetik montatzen dira horrelako sistemak eta hizkuntza jakin gabe eta hizkuntza lirik erabili gabe, dana matematikariak eta ingenieriak, ulertzen du nolabait hor zer dagon eta bestean bihurtzen du. Bereiek ezin dituzte eduki linguistak hizkuntza guztitan eta dana egin eta erregai mantendu, orduan lantzen dituzte sistema horiek berdin zaiela ze hizkuntzetan dan. Horri esker, eta behar horri esker, sortzen dituzte korpus handi batzuk, eta orain sortzen nahi dira teknika batzuk, deitzen diotela transfer learning, dela rekurso asko daun hizkuntza baten egin eredu handi bat, oso ona, eta gero
beste hizkuntzako oso datu txikikin hori hizkuntza horta pasa. Osea, datu gutxi dauden hizkuntzak ikastea datu asko dituen hizkuntzatik. Eta hori badirudi dela etorkizuneko joeraik nagusiena. Eta hau da, ez dakit azkarregi jo naizen, edo rollo oso teknikoa sartu deten, bota deten, ez dakit, nahi zuena galdetu eta saiatuko naiz erantzuten. Hitz egin nuen oin dela urte batzuk, eta Lucy ezenoko enpresekin ere bai, eta nire uste apalean, beraiek indako itzulpen automatikoak gaizki guztiz txarrak dira, iazan. Adibidez, jendaurrian, hau frugatu nun, Googleek eta Lucyk biak, inglesetik, bintza, I'm pissed off. Erderaz, estoy cabreado. Baina gero, euskeraz horrela itzuliz duten, kanpoan pisa egin dut. Eta loko gauzak, eta baina gu bakarrikan hitz teknikoak, ez eguneroko hitzak izkera. Nola posible da, hainbeste diru gastatzea loko txorakeriak ateratzeko. Eta horregatik zuek indako sistema hori bizkat irabilidet, nire ustez askoz hobea dela. Inorko zalantzarik gabe. Alare alde indigu horrelakon bat atera zaigu. Baina, bueno, saiatzen gea garbitzen. Inglesa eta aibidez iteko asmo daukazue? Bai. Eta txinera? Norbaitek interesa baldin badauka, bai, arabiarrakin egiten egea, beste eskaera batzu daudelako. Eta bez, azken galdera, gero bez, kalitatezko datuak eta kantitatezko datuak, ni ustez, nik baino beto jakingo duzu, baina nik ulertu duenez, berazkoa da, kalitatezko datuak eukitzea, eta ez kantitatezko datuak. Hori egia da, ala ez edo? Kalitatezko datu asko. Bai, hori. Bai. Da hori eskuratzen nahiko zaila da. Oso. Bai, hori. Eta garestia. Eta nola lortzen da? Adibidez hori, Eusko Jaurlaritzak gordeta ditu datu pila bat, 12 milioi esaldi esan dut, baina ezin dituzte... Esaldi paraleloak, ez da? Bai, esaldi paraleloak, baina ezin dituzte liberatu anonimizatu gabe daudelako. Orduan, modelo horiek beraien etxean entrenatu dira, han bakarrik erabilidea, ezin dira handik atera eta han bakarrik bestela arazo bat dagolako. Orduan, hor arazoak daude. Osa, nahiko genuke hori erabilializatea eta danontzat eskuragarri jartzea, baina gaur egun ezin da oraindik. Komentatu duzu, baina, bueno, korpus hori haunditzeko gauza da, erabili egin behar degula itzulpen hau, ez da? Erabili eta horretarako argitu beharko da. Eta zuzenketak jarri batez ere, oza, gaizki dagona zuzendu. Ze horrekin hobetuko dugu. Bai, baina, a ber, ez dut ulertzen, zuzendu geuk, oza, itzulpena egiten egianok? Hemen adibidez, ezkerreko alden zu sartzen duzu itzuli nahi dezuna. Eta itzulpena eskubi aldean jartze dizu. Zuk bertan zerbait gaizki baldin badago eta zuzentzen badezu, hori gorde egiten da. Orduan guk hori gero begiratzen dugu eta ikusten badugu hemen kriston astakeria esan dut eta hau jarri diatena hau da zuzena, hori ja berriro sartzen diogu urrengo modeloa sortzerakoan hobetzen juteko. Eta horrela igea, ez dut esango egunero, baina astero, iaia bai, saiatzen, zuzendu, astakeria kendu, eta, zuzentzen ez, itzulpen taldean 5 pertsona. Oso gutxi, aldana. Adibidez,
igual pixkat alde egiten dinez, beste, baina, bueno, chatbotak, tanak aituko zenuten chatbotak, bueno, zerbait esaten diozu, erantzuten dizu, hor, makina batekin elkarrizketa bat edo konversazio bat ukitzea, ez? Ez dakit, betiko adibidea, zita previa, deitzen duzela nubaitea eta zita bat lortzeko. Guretzat oso simplea dana, esatea, quiero una cita el miércoles que viene al mediodía, hor makinak ez du ezertxoro lertzen. Beretza, miércoles, zer da, el día 4. Beak agenda baten edo nunbaiten apuntatu behar baldin badu, ezin du jarri miércoles que viene. Ez daki, ¿está diciendo el día 4? Horregatik diain, ¿me está diciendo el día 4? Sí. Al mediodía es a las 12. Beak itzulpen hori dan egin behar du, eta hori egiteko berdezu horrelako, oraindik urruti gaude, ez dut uste horrelako bildurrik, bai, asko urratzen nahi da izugarrizko velozitatean dijoa, baina oraindik persona gauden mailan. Anekdota bat, gaur goizian, bai. Zuen itzultzailean jarri etenean, el patio de recreo de la ikastola de Zarautz ha mejorado mucho. Bai, bota. Zaragozako ikastolako jolastokia asko hobetu da. Claro, trukoa zan, Zarautz minuskulakin jarri etela, claro. Claro. Eta orduan... Gero maiuskulakin jarri etzunean, onde indizu? Gero probatuet, eluiarrenian, are garrapatu du. Baina, bueno, gero ez aitik hasi dun, egite esan ez dut probatu berriro. Bai, baina hori, adibidez izen bat, minuskulakin jartzen baduzu, seguruna ez dizu harrapatuko. Eta horrelako dato sintetikoena esan detenean, adibidez, horrelako gauzak egiten ditugu, adibidez, izen bat, minuskula jarri baldin badezu, baita ikastea hori beste erara dela. Sintetikoak sortzeakoan da, gutxi gora pentsatu nola esan daiteken hori gaizki edo nola idatzi daiteken gaizki, gero beak ondo ulertzeko. Dato sintetikoak sortzen dianean hortako dira. Naiz eta gaizki sartu, ondo ulertzea. Baina, bai, eta gaur goizean, Twitterren ibili baldin bazea, ikusiko zenun beste baten bat, oaita, olakoak. Nik Twitterren bartekatu da, komentarioa egon deu. Gauza, 5 lagun, zenbat, enkargua intzizuetenetikan, zenbat hilabeteko lana izan da, 5 lagunentzako? Bueno, a ber, enkargua, gu berez ez da itzulpentzean lan egiten dugula beraiekin, baizik eta akordioa da adimen artifizialan lan egiteko. Eta hau da aplikazio espezifiko bat. Baina hau, ekainean hasi eta irailean martxan zeon. Bai, oso, baina izan da, udara, ez dugu udara ikuki. Orain arte Batuarekin bakarrik aritu zarete edo euskalkiak ere kontuan hartu duzue? Orain egin nahiko genuke lehen esan detenakin transfer learning, hizkuntza baten badaukazu eta egin nahi dituzu moldaketak beste hizkuntzetara. Euskalkiekin hori aplikatu nahi da. Adibidez, gaztelerakin hori egiten nahi da, indela gutxi, BBVakin neon geha, BBVak bere sistema guztiak eginda eta ondo garatuta ditu gaztelera lan egiteko. Baina Mexikora, Kolombiara, Txilera juten dianean, arazoak dituzte, nahiz eta gaztelera izan, ez da berdina. Eta zerbait aldatu behar da. Horre egiten nahi dian berdina, gaztelera, Espainikotik, Kolombia, Mexiko, hor transformazio hori, nahiz eta gaztelera izan, desberdina da, egin nahi dugu euskalkiekin. Baina oraindik lana daukagu bat ona ukitzen, horra igea. Eta gainea, kostatzen bazaigu korpusa ona ukitzea batuan, ja euskalkitan eukitzea, ja. Hor badago proiektu bat ahotsak puntu dauzen, hor elkarrizketa pila bat daude euskalki desberdinetan, eta hortik bai atera nahi dugula, eta beraiekin hitz egin, baina oraindik urruti daukagu. Eskerrik asko Xabierri eta eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta hurrengora arte. Thank you.